Orai, a ver, itxegin, Martin. Kaixo. Ongi etorri jaun Andreok. Gaurko maketi irratira. Yepa. Txalo bero bat, mesedes. Clap. A ver, azteko, barkatu... Hostia, ya norbait dago. Hostia, coño. No jartzen txata mobilan irakurtzeko mugikorraren bitartez. Barkatu berandu aztegatik, oza, hasi bar ginen duela mazazpi minutu. Ya, en verdad Baina, eske egin digute planton. Lander non dau. Oza, Lander... Ya, Lander desagertu da. Lander, no. Pedazo de cachalin zarela. No, deituko duten txertan telefonos. En plan, ez da normala. Oza, non dau. Raitez. No, norbait, nora joan zara. No, dituko de telefonos. A ver, momentu txobat. Porque... Osa, ya pasat dira mazortzi minutu eta ez digu ezer esan. Ya. Es que nire, negoen en plan. WhatsAppetik idatzi dudalako galtxiko ingo dugun, porque de repente goratu naiz en plan, hostia, maketo egia da. Mazo hospitalan dagoela. Kakapurtuta. Orain ez du telefono hartuko. Ez que seguro duela soinu gabe. Osa, benetan. Beti bezala. Pues... Mea, jo que se, azten gara hitz egiten edazak eta ikusten gauzak eta horrela. Pues bai. Es que Lander, pues... Ya, pues es un caso perdido que se va a hacer. Eta orain ezakit zergati, baina mugikorreko wifia... Puntz. Gaur benetan, dena txarto, oza... Etxeko wifia ez daki zergati, ez dabil. Pantz. Pues nada, wifi barik. Bueno, ba, kaixo. Orain, hasio barko gara, hola. Banama baratz, Bea. A ver, bueno, Martín, erankutxia, saldu nahi duzu. Vale, lehenengo. Sin más, en verdad, nik ez nuen pentsatuta dago ikustea. O jartxa maketo, baina beno. Sin más, que traen meme bat nire konturako, eta pues, egiten dut aquí el preview. Igual zerbait aldatzen dut, baina beno. A ver, jartzen duzu pantalla completa de horrelako zerbait, o horrela ikusten? Bai, ya está. Es que ikusten dut superpixelauta, pero yo creo que dan nire mugikorrak ez duela wifi asko hartzen. Bai, zuzenekoan ondo dago. Vale, pues venga. Aitor Mendiluze. Bueno, el contestu. Aitor Mendiluze. Pibe pertsolari gipuzkoarra mitiko de ikastolas, ezakit, esan zidan ni lagun batek. Aitor Mendiluze. Eta dago. Aizu koza, etorri! Aitor Mendiluze. Itzaldi hasi da, ez alduzu entzun nahi! Lasai, Toto. Bozgorailueko zen eratzen dute. Hiru bertzotarako gaia, honakoa. Bertokoei lana kentzen diezula entzun behar izan duzu berriz ere. Arrantzontzian, kresaletan blai, ez asteburu, ez luzeko jai, Ansenegalen ikasi eta ustez badet nahiko doai, ustez badet nahiko doai. Pizkat como al piloto dago guztia. Saltzeko minutu baten, zer ez dut Instagram ez duela usten minutu bat baino gehiagoko bideoak igotzen, baina beno. Uste dut datu zaidalako. A ver, jartzen dut aurpegia. Zuzenean nago. A ver... Ea bat besta bat tarren bat erabili dezaketan. Alex! Me cago en otra arena. ¿Sí? Bizitza latxa. Larga de bideita.
pasarte dela. A ver, itxoin. Nau, zuzenekoan nagoen bitartean. Lan bat egiten... Martín, hitz egin momentu batzu. Ja. Hitz egin, orain amaituko da. A ber, hasiko naiz, azaltzen, pizka bat, gertatu dira gauzatxoak makete erratearekin. Gertatu da. Horatzen zarete, bueno, superatzen dut, zenbat den jende gaude hemen. 4 pertsona, vale. Pues Josu, ni eta beste 2 pertsona, beste 2 pertsonei kontatuko diet. Gertatu da, dana da, horatzen zarete beste saio baten egin genuen alo de nigas, Hostia, eta nire bai. nola tiktokera eta guztiz, eta orduan gure jarraitzaile amorratu Carlos Marcosek igo zuen Discordera meme bat, horri buruz. Eta meme hori zen, sin más, plan jartzen zuen. Giputxeak edo gipuzkeraz, erekin, karita de, plan, boiak de... Eta gero dago, en plan, bizkaieraz, nigas. En plan, literalmente idatxetan nigas. Eta, pues, la cara txaz. Bira, hemen dut memea. Eta hori, pues, sin más, ni ego nuen meme kontura eta maketo Instagramera. Eta meme kontuan, pues, jo que se, jendari gustatu egin zitzaion. Eta orduan, igo zuen Twitterrera, Princesa Letiziak, no, bai, hori da, igo zuen. Eta partez, igo zuen beste batek, zera txe, no sekien. Eta gauza da, gu, pentsatzen genuela, el txe hijo puta, kende digo la memea, literalmente, hartu du meme hau, eta igo du, esan esan gabe, el cabrón. Baina, de repente, komentarietan, Twitterren komentarietan, jartzen, itzeiten hasten da, batek, esanez, que hori da, fizikakoek egin zuten meme bat, ez dakit noiz? Que... Baina noren komentarioetan, Princesa Letiziarenan, edo... No, bestean. Bestearena. Eta bestak zenbat like zituen? Asko. Ez dakit, baina asko. Ez que Princesa Letiziarena ditu 1128 like, 128 retweet, eta gainera, kaina kaik erantzun dio. Bai, egia da. Aberaje Arabarra nirekin. Es que, pues sin más, sorry, pues ole, maqueto por el mundo. Ole, maqueto... Eta, en verdad, sigo jende asko horrekin, Bai? Eta, Bai, hori behintzat, Twitterren bai, igual agian 10 pertsona, vamos. Eta gainera gu ez genuela igo memea, oza, izan zen beste pertsona batena, oza, igual... Ya, ves. A ver, claro, baina es que... Eskertzekoa da, oza, eskerrak eman bar diogu Princesa Letizia kontuari, gure kontua, oza, izatagatik real persona, eta Twitterren, bueno, gure izena jartzetik, gero, daudelako... Gainera galdetu zidan, oza, ni egon nuen historietara, nire normalera, eta galdetu zidan, en plan, nea etiketatu nahi zuen... Oza, 100% respetable, Jarri maqueta, terrela egiten dugu zuen poca de publicidad. Eta, apartez, meme hori, es que, horretaz aparte, meme hori, ere, igo zuen, piritrukek dela, ez dakit Twitterren dagoen, baina Instagramen da, como medio famosillo, eta, aparte, igo zuen horra, eta, Porrotximarunen adminan, igo zuen bere kontu normalera, ere. Eta buken plan, ¿qué cojones? Idatzi du oraintxe bertan, Zitalkok, txatean, Biba, berekin, Espainiak. Eta... ¿Qué? Eta zentsuratu diote. ¿Cómo? Ikusi. Viva Espainiak. Mira. Txain. Kauen... Zuzenekoan ez da ikusten. Txain, kokau. Mira. Viva Espainiak. Automod. Se ha retenido un mensaje por el siguiente motivo: sexualidad, sexo o género. Si seleccionas permitir, se publicará en el chat. Viva Zergatik da sexoagatik. Viva sexo, sex.
I like sex. Le gusta sexo, Ba, a ver, watermarka jartza da pizkat de... O sea, niri beti zait que memea lapurtza, o sea, sin más. Ni no broma o no en plan, oh no, hemos sido joseados. Eta sin más, pero eta gero pues etikatatu zigun, pero, o sea, en verdad... Fue pizkat ere, pues que zen lehenengo aldiz, que... Pues que enduz, bueno, en plan, lapurtu zigutela meme bat, no? Uste dut. Bai. Eta el puto Euskal Herria Fumar, hijo puta, ere, ego zuen bere... Tu, Twitter, gainera, ez dakit ikusi duzun, baina Twitterren egin dute tier list bat memeroek, Twitterrako memeroek, muchas comillas, porque horiek títulos de pero memeros. de Euskal Ez, orokoran Espainia mailakoan. Eta... Hostia. Ia aurkitzen dudan, baina ez dakit nor egin duen tier list hau. Baina ateratzen da mitiko de, pues, zein den Espainiako konturiko berena, tal. Eta... Borratximar igual. Top España, en plan, respetable, ez dakit non. Cenfiarme, por favor. No, ez dakit. Baina en plan como respeto, ez dakit nola ziren goiko atalak. Bai? Zegoen Euskal Herria Fumar. ¿En serio? Bai. Pero si Euskal Herria Fumar da... Pues Espainiako Twitter komunitatean hartu du familia. Eta orain errespetatzen diote. Ez dakit zergatik. A ver, en verdad, igotzen dituen memeak onak dira. Bueno, Claro, ez dira. pero es que gauza da, guztiak direla puto lapurtuta, o sea, para eso... Ta gainera, me refiero... o sea, bajón terrible. Eman zia, bira, hemen daukat tier lista, erakutsiko da. Eta orain esaltzen dizuet el bajonazo. Hemen, ez dakit no idatzen duen. Hola, los que estáis en hola es porque no interactuamos mucho, pero os quiero igual, bla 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 bla. Top 1, joder, ez da ikusten. Bueno, minas, bueno, l'escabat, ok. Se carrilea la plataforma Twitterren, eta dago hemen Euskal Herria Fumar. Sartuta. Brother. Eta hau dauka, bueno, nahiko like. Nada, sin más. Sin más. Baina, ez dut ezagutzen, ia ez da bat, Flipa. Ni bez, bira, hau da folla camiones. Ni idea. Hau bai, hau da mitiko, Álvaro, ez daki, uste da. Ni soy el que ezagutzen dut, yo que sé, el derribos y de construcciones. Bai, el de Josi bai. Porrochimano Hau mítico. bai, el Psycho on the track. El Psycho bai. Kendu ziotela kontua eta berri bat zabaldu duela. Bai. Bai. Hau be, Mask. el Frog hau be, o sea, batzuk ezagutzen, el de Pokémon be, el Pokémemes, sin más, meme Pokémon. Bai, es que, sinceramente, kontu horiek, o sea, bai, gutxo gara bera bai baino, o sea, no sé, meme askotan gertatzen da, que dira pizkat, como shitpost mal. El weón hau, usted ditzen zera weón, no sé qué. Hau, o sea, bihurtu zen famatoa por decir literalmente burradas. Es que ez daki zer esan zuen, baina goratzen naiz ikusi nuen lehenengo memea, honi buruzen locura, en plan, basto. Lortu zituen pio retweet eta like horregatik, eta dai pa arriba. Bai! Rasismoa asko saltzen du, Mapi. Uste dut izan zela sartxagatik sokasen kontra, no sé si... Algo con sokas uste dut egin zuela. Ez dakit. Baina, o sea, esan duzuna, hemen, en plan, rasismoa edo alako rasismoa saltzen du asko, oza, ni... Komentario bestiak edo... Tira, rasistak eta guztiak izan dira que ondo funtzionatu dut. Muturreko komentarioak beti dira... Itxe momentu bat, arek biztoko dituela. A ver, zer urrengan jarri audientzia nazionala, joseatu beti, Twitter eta apoiek mastodon. Ya está, orain ondo ikusten zait. Control C, es que, total, aietariko asko egiten dut hori, Control C, Control V, eta gero, abanderatzen dira, como, tío, shitposterrak, super barregarriak gara, literalki, Euskal Herria Fumaren, meme promedioak, bera egindakoak.
Hemen nago saltzen piti bat. Hori da bere memea. Osa, sin más. Sin A más. ver, hori ondo dao. Justo hori ondo dao. Pero bueno, sin más. Eta bueno, definitiboki uste dut esan dezakegula plantoia egin digutela. Landercio. Eta neska? Pues claro, neska suposatzen dut be, osea, Lander ez bada sartzen, neska... Bueno, Aiora, izena duela. Pues Aiora, es que... Pues ez nekien bere izena, la verdad. ¿Qué? Pues ordua... Ba, zuta bio, no sé. Vale, nire daukat beste gauza bat erakutsi aldu dala. Dela, el PowerPoint hori hau esan dudana de Argentina... Bueno, claro, komentatu dut hasi baino lehen, no? Maketo. Uste dut ezetz. A ver, Komentatu beste. gente de maketo. Gertatu da, que daka lagun bat, maketo jarraitzaile, hemen dagoen. Pronunciate, zorra! Baina, dago hemen, zuzenekoan. Uste dut baietz, justo lehen itxegin dut beraekin, eta esan dit egongo zela, baina ez dakit. Eta... Argentinan ari da ikasten, ¡Ole, melón con jamón! Zorra tu madre! Eta orduan, gertatu da, melón con jamón sartu nahi duz... Osa, benetan sartu alzara, Que orain justo garela, yo zuta bio Venga. Sartu, mesedes. Venga, va. Venga, aldatzen dugu konbidatua. Venga, sartu. Saltzen duzu zu, gutxienez azaldu lo del PowerPoint. ¡Ojo! Ba! Dale. Ba, itxoin, ba, lasai. Itzen segertatu den. Vale. A ver, sege jau, vea. Bueno, segertatu da mundua. Tio, tu, puto Lander. Bidali ditorai mezu bat sartuko dela. Zorra, más tarde. En fin. Más tarde. Orain sartuko da Mario. Ya está. Osea, jarriko duna. Hala. Pues bueno, es que ez dakit. Ah, bueno, nobetate! Begira zer dudan hemen! A ver. Sí? Tarararararara. Atera dut. Peligro del volante. Gira baimena dut, ekipo. Gira baimena. Atxo, egin nuen azterketa. Momentu horretik aurrera, Bilbon ez dago, ez da pertsona bat seguru. Kaletik doan ez dago ez da pertsona bat seguru dago, la. Jaun Andreok. Lerdo berri bat. Toma, como te lo han soltado. Jaun Andreok. Gorde zuen seme alabak. Lerdo berri bat. Bai, L naiz. Oh! Kaixo. Kaixo. Ole, eta ole. Ole, mesedez txalo bero bat. Ole, melon con jamón. Nahi duzu deitza, melon con jamón. Ah, justo lehen sartu da beste pertsona bat? Ah, no. No. Ahora Lander que se espere. Hori, Lander. Zorra bat izatagatik. Bai. Venga, Marita, kontatu... Bueno, Kaixo Mareta, sin presentaciones. Kontatu nahi duzu lo de PowerPoint de guztia, que es que en verdad izan da evento. Pobre bat izango da, bai. Tu, duela pilo bat ez nuela entzuten Marietaren ahotsaz, queda superra. Kaixo, Josu. Kaixo. Karnetaren gatik. Zorra! Zer, eskerrik asko. Bueno, lehenengo, bueno, zu Marita kontatu eta gero ya egiten du, Bai, egiten dugu edo lo que sea. Gero Landerren kontra egiten dugu, lasai. Vale, Zer uste du VTuber bat izatea? VTuber bat izatea, más bien. Buf, Que se hau le quieres zarra da, komentatu. Bai. Bueno, nik kamerarik gabe egingo dut, zenago resakarekin atzo atera ginen. Bueno, loco, loco. Ole, eta ole. Claro, es que hor dira orain goizeko amaker, ¿no? No, dira, bai, ordubiak, Ordu bat, ordubitardiak. Ah, ordubio. Bai. Es que, Kaixo Lander. Zorra Lander. A ver. Tenían que coger el relevo. Uno, respeto. Bat, respeto. Bi. Orain hau,
orain hau Argentinan, eta hemen ateratzen gara asko Euskal Etxekoekin, hemengo Euskal Etxekoekin, eta, bueno, sin más, osea, eske, ateratzen gara haiekin, eta larun bat erogoaz ikustera, entzaiatzera, egiten dituzte Euskal dantzak, eta orduan, pues, dago guai jotea ikustera, baina tampoco nos llevamos horrela pillo, eta beste egunean, neska batek hitz egin duela, osea, a ver, hitz egin dut berarekin, bai, baina, sin más, eta idatzi zian, gaina guztiek ditzen dute melon, hor melon con jamón. Baina, erabiltzen duzu izen hori leku guztietan, sare sozial guztietan. Ez, bai, osea, da nire como Instagrama. Switchat Capitán Luzuno, cabrón. Ya, no, ya, pero da como, es aquí. No, osea, da nire Instagrama, tardoan, tipo, galdetu zidaten lehenengo gunean edo, ba, Instagram dakazu, pues jarraitzeko, no? Vale. Eta ez, melón con jamón. Eta guztiak, ¡ah! ¿Cómo que melón con jamón? Hola, qué raro, tú, ¿por qué melón con jamón? Ez nekan historia guai pentsatuta, azaltzeko, baina, bueno, esan behar izan egia, que es por una puta mierda, baina, bueno. Eta hortik aurrera egin zieten ez grazia lo de melón con jamón, deitzen diate melón. Zemen, osea, inoiz ez dizute deitzen zure izen osoagatik. Esaten dizute izen osoa, arraro. Osea, Baina, como que izen osoa? Mar. Tipo, Josu justo, pues ez dakit nola dituko zizuketen. Jo. Ez dakit. Jo. Osa, itxoin, orduan, gure Gaspar gure laguna Gasp. deitzen dute gas. Deituko dute gas. Gasp. Bai, a ver, ez mundu guztia, osea, depende zelako izena da kasun, baina, tipo, bueno, eta gu kanpotarra garenez, pues, lehenengo gunetan arraroa zenez, izena erabiltzea akortau, pues, erabiltzen dute izen osoa, baina resikoek batzutan deitzen diate, tipo, edo mar, edo mari, o lo que sea. Ez diate erabiltzen izen osoa. Bai, orduan, edo erabiltzen dituzte apodo asko. Horregatik deitzen diate melon. Baina, bueno, hau zen, sin más, contextualización random. Baina, hori, melon. Bidaliko zeneak, claro, gazteleraz ez dakit euskeraz, osea, Euskal Etxekoek dira guztiak daukatela arbaso euskalduna, eta bueno, etorri zirela hona, Argentinara, eta haiek dira, pues hori. Baina ez dakite euskaraz. Ez dakite, osea, dakate, no, ez dakite. Daki batek, bueno, gutxienez, gubiltzen garenaekin dela como el cuadro de baile joven, dela hori gure adinekoak gehienak, eta hori batzuk dakate izenak euskeraz eta hori, baina ez dakite. Eta doaz, euskera klasetara ematen duela beste neska batek, hor Euskal Etxeko beste neska batek. Eta ematen du, euskara klase horietan, esan zietela, tipo egiteko aurkezpen bat, edo nahi duen, bakoitzak nahi zuenari buruz. Eta, bueno, no, nahi zuenari buruz ez, zen tipo, hori. Euskarekin erlazionatuta horreko zerbait. Bai, baina ez dakit, ez nire oso ondo lehertu, ez nire oso ondo azaldu, baina tipo, egin behazatela aurkezpen bat. Eta berak, izateko dinamikoagoa lo que sea, nahi zitula memea. Eta esan zidan, Marieta, zu dakaz itxura jakitea, memi buruz tal, pasako zeinak konturen bat, o lo que sea, pilatu ditzakeala euskarazko memeak, tal, nik ez nekien, zertarako, eta esan nire, bueno, a ver, nire dakar lagun bat, galetuko dioterari, tal, eta galdetu nien Martini, eta esan zidan, bai, pasatu nire kontua. Bueno, baina, zure kontua Martin meme asko dituzu. Martin? Sonain bai, en verdad, igual dauzkat egun. Ostia, bai, nahiko txadira. Ez que, claro, nik ez nekien ere, osea, lan hori egin behar zuena, esan zidan gero. Eta nik esan nion, euskal memeak da, pues Martinena pasan nion, eta gero Martin bidalizean zerrenda. Eta gero, hasi nintzen begiratzen, digo, tipo, Martin lehenengoa, racista. Oye, Nati, perdón, no sé qué, esto no es lo que yo... O sea, gero bilatu behar izan nun, tipo, ez dakit, este de los míticos, ez dakit nola ditzen den, Mr. Euskaldune, horrelako zer, tipo, dibujitos los más cutres... Ai, ja, bai. Baina gero gainera, ulertzen dituzte euskal memeak? Ez, si esa, hori da kontua, osea, berak ez ditu ulertzen, eta gero, galetu zizian, Porque es que, claro, meme tarra.
Pues, bueno, igual justo ez dakit. Igual hori bai Bueno, baitzen. niri, en plan, Aia ez dakit. ikusi nuenak zela, en plan, bueno, gero ikusiko dugu. Hobe gero esaten dut, gero ikusiko Vale, dugu. Bai, osea, berak ez du euskeraz ulertzen, osea, daki lo justo, esaten du kaixo, agur, gainera guk joten garenean, eta esaten die gomen agur, egiten die ilusio pillo, esan alizatea tipo, agur! Qué guai. Baina hori, eta ez dakite, osea, ezin du iaia ez da esaldi bat esan, baina gustatzen zitzaion, tipo, iruditzen zitzaion ideia ona hori ikustea meme horiek da, ulertzeko, eta, bueno, osea, dinamikoago egiteko euskera ikastea, no? Bai. Eta bueno, galdetu zidan kontekstu pillo, tipo, eta hau, zergatik, tal, eta gainera, egon zen ez hemen, ez que toela pare bat azti torri zen, Fermin Muguruza, Argentinara. Es que, izan zen tío, surrealista. oso loko. Eta, bueno, egon zen hemen Fermin Muguruza, tal, eta haiek ezagutzen zuten, pero sin más. Eta etorri zen ere, Itziar Ituño uste dut, baina gu oraindik ez egin den. Ojo. Izan zen, tipo, iaz, o lo que sea, eta haiek ez duten ezagutzen, eta egon zeien afaltzen Itziar Ituñorekin, hartzen zeo zer, eta bai, eta bera, tipa, esan zuten super jatorra, No, es que Itziar de un amor. supermaja. Bai, eta hauek, tipo, euskal etxekoak dira super jatorrak ere, eta etortzen bazara, te reciben, vamos, con los brazos abiertos, eta esaten zute, bai, hoy tomamos algo, tal, eta horrela dira mundu guztiarekin, eta berdin du, izatea zu, ni, Fermin Muguruza de Itziar Ituño. Es que loko benetan, osea, ja eta Itziar Ituñorekin itan pantxos haiek, osea, ez zuten ezagutzen ezertarako, no? Osea... A ver, bai, Itziar Ituño igual pizkat gehiago, norbaitek ikusi badu La Casa de Papel. Bai, hori, baina, así de... no te creas, osea, bai, Itziar Ituño bai ezagutzen zutela gehiago, baina batzuk, tenen ni puta idea de quién era, y era como, bai, euskalduna, bai, etorri. Eta, como que no quiere la cosa. Eta, bueno, todo esto, porque era, bai, ze galdetu zidan, ustut, Martín, que desde aquí no sekan, meme bat Fermin Muguruzarekin, agertzen zen Fermin Muguruza, eta galdetu zidan, eta meme hau, zergatik, eta ustut, zela la de el árbol sabio, y yo, hermana, egia da. contexto de esto, ninguno. Es que claro, daude, es que... El mismo Muguruza es un viejo, contexto. Es que meme bat azaltza de una movida. O sea, es que daude meme matzu que da, en plan, fluye, tío. En plan, es que da, el meme da horrela, en plan... El meme adibidez Eduardo, meme que izan zen nahiko virala. Nola esatzen dio zu hori? Ja, nola esatzen dio zure aititeri segrasi egiten duen hori? Ja. No, baina, o sea, le sabía bien al shitpost memegintza. O sea, es que gainera hori, ez nuen espero, zemen mundu guztia da, tipo, es básico, baina, ez dirudite, tipo, ez dirudi, ai, bien. Pues eskatarri askorik. No, es palo horretatik, baina, dago tipo bat, baina deitzen da Julen. Es como, wow, argentino que se llama Julen. Baina, eta amazazpi urte eta nabaritzen da, bera bai dela, tipo, pues dagoela sartuta piztea gehiago en lo de shitposta hori. Baina ez da honek, dazka, 25 urte, uste dut, eta dirudi, tipo, asentada y tal, no tenía pinta de saberle al shitpost. Eta hori, eta saldo nion, tipo, hori, el de Zuaitzarena, pues ez daka, arrazoirik da, sin más, eso fluye, eta ez bai, y tipo, los pillaba bastante bien. Baina, claro, batzuk ziren euskeraz, lo que sea, eta galetzen zian, itzulpena, eta ni, bueno, itzulpena bai, baina falta zaio kontekstu pillo. Orduan, hori, ematen du egin zuela selekzio bat, gustatzen zitzaizkien inguruan, eta egin zuen aurkezpena. Eta beste egunean, aurkitu nuen, atera nintzen rekau batzuk egitera, eta aurkitu nuen kaletik, eta galetu nion, aurkezpenaren gatik, eta esan zidan, geratu zen superondo, eta... Baina, bueno, uste dut, euskara klasiko bestei esaiela asko gustatu, tal, bakarrik tipo hori Juleni, eta hori, ezagutzen dola pizkat gehiago. Es que, claro, kontesto has baduzu lertzen, o sea, imaginatu. Literalki jarri zuen un meme de 1512, o sea, ya está. Bai, no, irabazi du. Eskatu nion hori bidaltzeko, eta esan zidan, bai, encantada, tal. Eta ikusi nion, eta digo, esto es lo mejor que has hecho, o sea... Es que tal cual. Chefkis. Baina...
hori adibidez, kontatu zidan, agertzen dena, meme hori dela Euskal Txantxangorriarena, agertzen dela alde baten, bueno, eski ez dakit zuek ikusi duzuten aurkezpena, baina hartuzun Horren meme bat ikusten dugu nahi baduzu, Bai, bestea partekatu. Txantxangorriarena, Bai, hola. eta agertzen da, Txantxangorria, eta gero agertzen da, un pájaro todo feo, eta jartzen du, this is him now, feel all jet. Eta esaten, ez que, claro, hauek ez dakite euskeraz, pero dira ni baino askoz euskaldunagoak, oza, dakate, un sentimiento, es que, kostatzen da pilo bat ulertzez, oza, saiatzen nahi naiz, baina ez que ez dut ulertzen dakaten sentimendua, eta es muy loco, eta super ofendidos, con lo de Euskal Txantxangorriarena, se ematen du hori desprestigiatzen ari zela euskera, eta como la decadencia eta hori, eta literalmente, nork egin du meme hori, pues a lo mejor un pertsona bat eitzen dela zipaiotarra. Ez dakit izan zen zipaiotarrala, ez, baina izan naitek. Ez que, claro. Eta hau, aurkezpen egin zuena deitzen da Natik, eta Nati segon tipo, bro, ¿cómo que la decadencia del euskera? No, sin más, meme gracioso. Eta bueno, no le saben todos, ella le ha salido muy bien, eta increíble, o sea, egin zuen aurkezpena, esan zidan, bai, bidaliko dizu tal, asko lagundu diazu tal, eta mila eske banagatik, eta bidali zidan, digo, esto es literalmente lo puto mejor, eta bidali nion Martini, eta bueno, eta gero egin zen hori, Martinik egin zen, tipo, bideo eta jarrizitzen musika eta hori, eta bidali nion, bueno, zut, hasi zela jarraitzen, no, zure kontuan. Nati. Bai, hasi zian jarraitzen da zure, osea, Euskaliko beste pare bat, uste dut. Uste dut el Julen eta este bat. Por cierto. Ba, izan daiteke, bestela ere Kepa ere, ese es, tipo, bueno, no se llama Kepa. Deitzen da Bruno, baina deitzen da Kepa por Kepa Jere. No, por Kepa Jero. Osea, ez da izena. Baina mundu guztia deitzen di horrela. Eta nik uste nuen, bere izena zela, y no, le llaman por Kepa Jero. Ah, baina ez da Kepa, da de... No, deitzen da Bruno o algo así. A ver, Bruno da pajero izen bat, en plan, pajero baten izena, Bruno izan es que deitza literalmente de izena Kepa, de Kepa, es que hori hemen da... Mira, justo atxo taekwondo negoela erakutsi nien bideo bat bueno, taekwondoko bati de míticos marroneros de Santutxu, eta erakutsi nien en plan, jaja, begira las risas. Ba, eta azten da, esaten guztion izena, ezagutzen zituela guztia. Ostra, este es el Jitsi, o este es el Cadenas, este es el Julas, este es el... Guztia ziren horrela, en plan, el Leandro, el Ricis, el no sé qué, eta, zituzten, ez izen pillo, eta ni literalki gure izenak, Encrem, Plaka, Gaspar, Capo... El Cadenas, el Navajas, el Chuflas, el Rata. Bueno. Por cierto, yo soy, bueno, Kaiso, Marieta. Kaiso Lander, Kaiso. Kaiso Lander, ¿qué tal? Nagoarekin hitz egiten sartuko da orain. Vale. Vale, pues, bueno... Ez dakit nola sartu. ¿Cómo que ez dakit nola sartu? Es que ¿A Discord? O sea, bai, dago ya kanalean, pero... Claro, es que ez da Confis, crack, ezin da sartu hemen. Pues sí tendría Confis, ¿no? Bai. Ya ni ez dakit pegatzen. Pero bueno, yo he entrado como Pedro por su casa. Las Confis. Sí, no, te caso. Jartzen dut para ikuste, nahi baduzu sartzea hau, bai. eskau. Nola etxe zen? Aiora. Aiora. Vale, Bidali dit, claro, que sin da. Ba, bueno, ikusten dugu hau eta gero ja ezten galetxe egiten. Ba. Esan dio sartzeko el parken eta, en plan, justo arrastratzen dut. Vale. Baina uste dut gero jarriko kenduko diola ezingo da entzun, ezingo du itxegin horrako zerbait. Ah, no? Igual bai. Yepa. Opa. Kaixo bat? Ole! Kaixo. Vale, ya está. Kaixo. Vale, ya gaude. Deno gaude ya. Vale, a ver. Problemas técnicos de ignorantes de Discord.
A ver, Egon zaren txuten zer itxin dugunari buruz edo... Ez, Edo da... Vale, zure aurkezpena egin baino lehen, lehengo bukatuko dugu atal honekin, Euskal shitposting. Gertatu da, hemen dago lan Marieta, dela, que Argentinan dago eta Argentinako Euskal Etxeko batek egin du PowerPoint bat Euskal shitpost askorekin, eta orain zongara komentatzen eta ikusiko dugu ziman momentu baten. Lehenengo, portada, oso ona, en verdad. Gainera, el meme hau de el cartelito de Aste Nagusi del Athletic con parcha eta con el emoji de Capitas. O sea, pentsatu hau ikusi dutela argentinos ez dakitela o sea, euskerari buruz orokorren en plan euskera de testuingurua, vamos. Guztia, o sea, hau guztia izan da oso loko, eske, karo, zuentzat hau heldu zaizu de tipo PowerPointa, baina eske ni egonez hor erdian ikusten nola saiatu, o sea, que no, que este es... Baina, ez zinen egon aurkezpen egunen, No, ni ez, o sea, bialistian, baina jakitea, o sea, esto es como un crossover. O sea, nik ezagutzen dut pertsona hau egin duena, ezagutzen dut PowerPoint hau ikusi dutenak, eta ezagutzen dut tipo kontekstu guztia, eta oso arra, es que una cosa, que son argentinos, que no tienen ni puta idea de euskera, eta ikusten ari dira hemen, Euskal shitposting, bueno, es que iruditzen zait, Nati, un besazo. Ole, Nati. Vale. A ver, bigarren diapositiva de lana de euskera, en plan, normala. Vale. Gero, etapas de la euskera. Bro, pedazo de meme. Sobre todo, Goiko, eskumo Goikoa, da loco. Capibara con chapela, Es que oso ondo erabakita, es que todo, wow, qué pasada, es que todo me tenía que ser. Honetan... bueno, honetan ere, es que meme ahora da... Con yo referencia incluida. Ya ves. Esta señora, ikusten ari zara aurkezpena? Aiora? Ni? Bestela dago Twitchen. En ver transmisión... Meme, mira guzteun da Mavi. Es que literal, ez nekien, o sea, gainera, boi guzteun da Mavi, como euskal medio gintzan da como, pues hori, pues meme, en plan, oso meme lo de, pues, Nafarrako Reinua, no sé cuántos. Eta urte dut, urte horretan da konkistatu zutenean Nafarrako Reinu. Bai, oza, desagertzen dela, no? Justo urte horretan. Bai, eta orduan da como, pues hori. Tu, baina eski ulertza hori hemen, eski hori ez du ulertzen ia ino. Nik ez dut ulertu, o sea, horrein azaldu entzutelako. Pero nik, o sea, el contexto de esto... Es que gauza batzuk tira, ahora el de Lenchor dago chistoso. Hace su propio carbón natural, rompe los estereotipos y los estándares de limpieza. Mañana merendará una botella de vino. Dicen de él que tiene un culo mechero y un pito cuadrado. Recibe sobornos de Coca-Cola y otras empresas internacionales. Claro, es que explicar... Nah, es que... Quiero, bueno, presentación también. Bai, hori, esan ziren, horre zuela eser jarri, o sea, bera jarriko zuela, baina zen ez tipo serio, hitz egiten du frankismoari buruz, eta hori, es que super respetuosa, esan zuen, hemen ez dut jarriko, porque le baja seriedad al asunto. Aquí le pones un... Tío, un meme carrero blanco y pa'lante. Ya, ahora no me hecho dicho. Claro, es que guk ez dakago errespetu hori, baina, es que haiek dakate dena superidealizatuta, ordon. Es que, claro, haien gurasoak edo aitita monak bizitakoa izan behar zen segurazki brutala. Eta... Edo, baina haiek ez dut ezagutzen uste dut, osea, ez daukate... Baina igual irakatsi dieten, en plan, jo que sé. Bai. No, eta ikusten dutela, osea, haientzat Euskadi, es que gu, karo, gu gaude hor, lau euskaldun, tipo euskaldun, etorri garela Euskaditik, eta ikuste haiek nola duten guztia, da pixkat hori da, uste dute, osea, hermano, no llevamos chapelas por la calle, Eta, ez goaz palekin, osea, ez da geratu zure panekin jolastera palera. Baina eske, gaia, nire harritzen diana da, gu baino abertzaleagoak izatea. En plan, eta gainera, Euskal Herrikoak ez izatea. Kontinekote asko zer idealizatu da toki hau, porque... A ver, Euskal Herria zaudenean da como...
ya, izate euskalduna da como mainstream, baina, jo que se, ni orain Sevillan dagoela, pues, naiz, Euskal Herrian izan naizen, baina askoz euskaldunagoa. Claro, Bai, es que Pasa. hori beti gertatzen zari, Dago ni munduko adibidez, beste puntan. herrian da beti gertatzen dira, en plan, el vasco, personalidad, el vasco. En plan, Bai. beti como que baztertzen dizute alde batera, eta orduan bai, ateratzen duzula como, bai, euskalduna naiz, en plan, ez dut nire amarekin euskaraz hitz egiten, baina nire herrian, nire lagunen aurrean, bai. Porque puedo, joder. Tal cual, bai, tal cual. Bai. Hostia, eta bueno, hauek biak, tira, loco, el Aobisi Belarri Prest es... Aubisi Belarri Prest. Izan zen un pedazo meme. Los putos goiak. Bueno, ez dakite diren, kontsidatu aldiren goiak, baina beno. Na, loco. Eta da esan duena, komentatu zuen Marieta lo de que ofendiditos. En plan, Bai. you remember him, Bai, tipo, this es is que him now. hori dira super abertzaleak eta hori dakate, tipo, no es la decadencia del euskera, hermano, no. O sea, es sin más. Es literalmente un pájaro gracioso, feo. o sea. Gabón. Es que ricasco, Agur. Es que increíble. Brutal. Ole eta ole. Es que, benetan, orain irriketan no, en plan, joate horra hori bizitzeko. Bai, de Euskadi da como la Tierra Santa. O sea, dakate pentsatuta, Tierra bueno, Santa. bai, o sea, joan behar dute bizitatzera, o sea, egientzat, bueno, es que claro, mengo ekonomikoekin da hori. Osea, hori, haientzat Euskal Herria da como la Meca. Sí, no, tal cual, O sea, es como tipo, bizitzan behin gutxienez egin behar duten bidai bat. Eta batzuk etorri ziren, de hecho, egon ziren Donostian, San Sebastian egunean, osea, zeuden ikatzen, Hostia. eta guken den ikatzen bebai, osea, momentu berdinean, lo mismo nos cortamos. Hora, es que... Egon zen San Sebastian eguna inziben. Ez duz kompratu nahi, No, berdin dit. Berdin dit. Aquí, para todos los maqueters. Baina es que San Sebastian egunean nik eman nion ostika bat, botilla bati, kristalizko botilla bati, tipo, pues, bueno, negoen borratxa, esaketzen euskeraz, eta... La Marita directa audiencia nacional. Eta hasi zen, hori, botilla, butatzen, kalean, kontatu zidaten hemen Argentinarrek hor zeudenean, osea, momentu horretan hor zeuden Argentinarrek hemen kontatu zidaten, ikusi dutela tipo bat, todo ensangrentado, egun horretan, no, por la pelea de botellas, eta hori, que pensaban que se había muerto una persona. Colega, nik eman nion ostita bat, eta jo nintzen, hasi zen liatzen gauztillo, eta esan genuen, etxera, eta jo ginen. Baina, hasi zenuen zu la movida. Bai, ze ikusi nuen nola hasi zen, bai, zentzizkat, Hostia, no me puta. enorgullezco, que conste. Hombre. No ez naiz horrela normalean. Efecto mariposa. Zorra. No esaten duzu hori. Oye, dices, torra tu madre. No, ni ez naiz horrelakoa, benetan. Ya he dejado ese vicio. Se marca un antes y un después. Baina, bueno, hori, eta orain... Darle patadas a botellas. No. Solo que el vicio, en cuestión. Argentinan ezin zara kaletik ibili. Eta ateratzen zara bueno. bolitzetik, tipo diskotekatik, eta hartu behar duzu taxi bat etxera. Ezin zara geratu hortik kaletik. Tú, es que se ve Sí. el burra. Duro. Bai. A ber, saltzen digute beldurra asko gainera, bueno, beste egunean, juten ari ginen kaletik. Eta, ni joaten nintzen pertsonekin esan zidan, badak ez hemen egon zela tiroteo bat, literalmente, zer? Bai, ez hemen, balacerak dira superkomuna, tipo. Pasatzen, osea, a ber, ez dut ikusi oraindik inoiz, baina hori, pasatzen nintzen liku batetik, aurreko egunean egon zirela hor tiroka, polizia eta ziren tipo batzuk lapurtzera garaje batera, edo zakitzer zen, eta tirpatu zuten, eta, pues, lo típico, no? Dia a dia, Literal, Argentinako hori. bai, Argentinako hori. Eta hori. Eta, bueno, ni, ya está, zakit, gehiago. Ole, Eskerrik asko zure aportazioagatik. Eso horregatik, tía, tratar de tirar del carro, donde segolako. Ya, puede ser. Esto es tu culpa, que lo sepas.
Dilo, Marita, dilo. Zer gertatu zaizue, zergatik atu zarete berandu? Jakin alba dugu. Nor? Zu? Ah, ni, ziren uste dut, lauterdiak esan dut. Media horita de siesta. Altzaten esan dela ordu erdi. Eta esan dut, hostia, maketo. Ez que, nau bakarrik diskorren itxaroten jendeatu en plan, bueno, sartuko norbe maketerrete egiteko tal. Ez da inor sartzen, de repente Martin sartzen da, eta ni, bueno, eta Lander, no? Osa, aiora besartu behar delako. Lander, telefonos deitzen diot, ez du hartzen, jo, bueno, pues Lander ilegin da, algo por el estilo. Ay, yo que sé. Baina, bueno. Barkatu. En fin, Kaixo, Aiora. Kaixo hori. Aupi. Zure URL decía, bueno, espero que no me haga como ayer, ¿severes? Zakit kontu dut zuen. Ai, mi madre. Baina ¿Cuál? asteazkenian esan sostan. Behar da maketo irratia. Bueno, Asteazkenean? sonaba... Como que dio a entender ostegunean zara, eta nik pentsatzen egon zela ostegunean. Eta gainera bi aldiz esan zostan, bai, bihar da, eta nik baina bihar, eta bai. Enean atzo zeiretan, hola nire etxean amen, etxoiten mezuai. Bere, URL-a mezuai. Eta, zetejan Lander, bidale jozta zu URL-a, eta berak, baina, ¿qué dices? Bihar da, eta nik, está zu gaur dala, eta berak, ez? Osa, notzen bihar zala. Ni ya gaur, zela, esan eltzen bestan mezu y pensaba que me ibas a decir urrengo asterako. Es que, Lander, Mercedes. O sea, horra tratatzen dituzu gure gonbidatuak, o sea, por favor, tía, por favor. Gainera me dijo que era último plato yo, o sea... Lander, tío. Pero... Último plato y primero. Suposatzen da, zegoela beste invitatu bat pentsauta. No, baina horregaitxik, como no se le ocurrió a nadie, fui yo, rollo. Bueno, hori gertatu da bat baino gehiago. Es que gainera, así como contesto, guztia tristagoa izateko. Bidali nion ni WhatsApp bat Landerri esanez, oye, ostira honetan, gonbidatu bat eraman marko dugu, no? Porque azken maketak izan dira bastante ZZZ. Eta Lander, azken idea ez dakit nor gonbidatu, eta nijo, pues ni bezaite inori okurritzen. Eta esaten dit, lasai, ni konpontzen dudala arazoa. Eta bidatzi kaptura bat, Twitterren idatzi zuela. Maketo irratirako gonbidatuak behar ditugu. Norbait etorri nahi badu. Ikusi nuen! Mesedes, komentatu tuita. Literalmente tuita. Puto bandido. Baina, inores, o sea, es que inores me termina de Es que tú, Estás comentaste una llora, porque estaba a esto de borrarlo. En plan, es que Twitter izen oso tristea. En plan de Mesedes bakarrik gaude. Eta nik ez du betetzen balintzat bat bez. Osea, hemen giputxi bat dauko zuen filtraua. Gertatzen da, ja. Oye, gauza horiek en verdad gertatzen dira gehiagin. Baina ez ala lehenko giputxe hemen, Egon del Julengas. Hostia, ya da. Julen Salada. Ba, egon zen, etorri zenean el de One Piece. Claro, esan nion al Julen, ba. Ya que viene One Piece. Que no lo puedo creer. Egia da. Xabier Alkita etorri zenean. Bira, idatz... Oiartzun... Claro, Oiartzun bai da ikuskoare. Ez da... Ez, Oiartzungoa da, be. Baina Oiartzun ez da... Pues nik uste den bizkaia zegoela. No, Ikuskoara. Pues ni puta idea. En plan, Frantzia cualquiera. Mira, idatzi dugu Riberrok, urrengoan bainatere zumakarri. Ai, barkatu, baina, eske, bidali diot nateri hori jarri ezutela bere aurkezpena podcastean, eta esan di, jajaja, no puede ser, o sea, la info no estaba tan mal, me muero el nivel de repercusión que tuvo. Si sabía lo que hacía, no, si sabía, lo hacía más prolijo. Tu, egun batean, ekarri aldugu, en plan, Argentinako euskaletxeko bat, eta, en plan hormiguero, ekarri traduktor bat, eta, joan ta itxutzen euskara desandako guztia. Hala, que bueno hori! Ez noan diot, osea, norbaitek nahiko du, baina, karo, haiek ez dakite, orduan hori gazteleaz izan beharko du. Ja. Osea, egitea norbaitek, pues hori, itxatzea, pero... Es que, igual da un poco rayada, en plan, egotea,
euskeraz hitz egiten, eta gero Marieta itzultza, gero erderaz esateko, eta gero be Marieta be euskara itzultzeko. Claro, es que bai, hori movida bat da, osea, hori gotzen badazute gero, pues, jartzen dira subtitulak o lo que sea, bat euskaraz dakina, no? Bai, baina horrekin ez naiz asko. Ah, vale. Bueno, hau utziko dugu como pendientes ideas. Bai. Orain, itxiko dugu aioarekin, no, gure gonbidatu da, bera. Protagonista, Aiora. Osea, ahora nahiko informal. Ez dator... Bueno, Aiora, zu ze taldetan zaude? Bueno, ze taldetan, nahi baduzu aurkeztu zure burua edo... ez dago inor, literalki. Bueno, bost pertsona ditugu zenekoan. Eta ni ez nago zuzena jarrita, Ni bai. Ibe! Eta Marieta be bai. Bueno, baina guk ere kontatzen dugu. Ari. Claro. Deski. Mantentzen gara, ahi. Eukizan dituzuen tuliak direktuan, noiz baitzen, osea. Bai. Bai. Hau benetan, ez da broma, bai. Osa, batxutan gehiago dugu, ez da txutan gutxa, adibidez, Xabier Alkizagon zenean, izan dela gure invitatu mastop. Pertsona igual. Bai, nahiko duki genituen. Fuera bromas, nik landerria esan jat, baina nire lagunak eren Instagramera eta igo izan dituzte zuen memiak eta nire rollo ezagutzen nahi lagun bat hor David! Baina, kontu normalera edo... Bai, mitiko, nire lagunak eta deuk eren kontu principala dela kontu postua eta gero kontu txiki bat dela lagunentzako eta hori gotzo itxosula txorak eta zuen nigaz memia. Es que hori ez da bakarrik. Oso urro, formatu bat, porque nik ikusi gut formatu berdina, pero esaten, bizkaitarrak eta gero bergara, palopostia, o algo así, en plan, formatu bera, erabiltzea letra desberdinekin. O sea... Buah, pues en verdad orain ere prestatzen ari gara Julen eta biok meme konturako, meme bat, daukala relazioa horrekin, eta ondo tiratzen bat da izango da brutala, la verdad, ondo tiratzen den, pero... Ja, TikTok! Eman behar dugu kaina gehiago. Azkenean... Borratu digute, genozkagun bi eta borratu digute bat. Ez que, ja... Igoko dut berriro, baina zensuratuko dut. Gehiago. Vale. Ez idatzi. Ba... Bestela jarri bueno, ez dakit pitido egagian. No, baina ez que gainera, uste dut, el fallo da que idatzi nuen subtituloan nigaz. Ez? Baina, claro, idatzi zenuen nigaz, baina zetarekin, en plan, nigaz euskaraz. No, baina la ere dekote filtro bat de, coño, pues en el LOL ezin duzu jarri, en plan, nigaz, bijerekin... Bueno, gaur justo berandu sartu zareterako, baina idatzi du Zitalkok Viva España, baina jarri du Viva berekin. En plan, Viva Españak. Eta zentzuratu diote. Baina zetarekin. Bira, holan. Itxoi, biratu. Baina, zer ikusia du zetarekin, no zeta gabe? No, pues, ez dakit. Es que España zetarekin da labio, coño. Brother, pero aquí... Tu, baina, Twitch ez du euskaraz ezer hartzen. Eta, zentzuratu diote por sexualidad, sexo o género. Viva. A ver, que España, pues, pero es que es... Igual, no sé, viva... De viva a vulva hay mucho. Vamos. Bueno. Aiora. Kaizo, Aiora. Este zure burua, orain. Bueno, barkatu jende, ni jungo naiz, ze ja ez dut gehiatzen, jungo naiz siesta bat botatzera, así que espero dut oso ondo jutea gaurko kapitoloa. Eskerrik asko mazo. Placer bat izan da parte hartzea maketon. Eskerrik asko. Ole, Marieta! Agur! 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 Orain bai. On entzule bat gutxi hau. No! Orain da desazpi pertsona, Ojo, aprovechate! A ver, naiz Aiora, gipuzkoarra. Bueno, Bergara. Nongoa? Bergarakua. Ole, Bergara. Arrasate ingururtakoa.
Matematika ikasten dut, eta nago naiz aktivista ekologista, eta nago Fridays for Future Fridays for Future mugimenduan, baina Bilboko taldean. Sartu nintzen hor karreran hasi nintzenean, ze azkenean ondo etortzen jate, eta hementzen nabil gaur egun, gauza asko itzen. Ole! Literalmente. Ja, zelan doa lo de Fridays for Future, ze ni uste dut soilik ikusi dula, egin joan nintzela, egin zenuten manifa bat, baina uste dut zuek zeno, ez eudela ze izan zen unibertsitate baino lehenago. Izango zen martxoak 15 edo iraiako 27. Horrek izan dira gundian, potentienak hori izan zen, Greta Thunberg famosa izan bum horrekin izan, bi manifestazio impresionante, eta gero ja aurren urtean hasi zen pandemia, eta orduan mugimenduan azkenean oso kaltetuak irten dira pandemiaken, eta oin gare saiatzen pixkat remontatzen. Baina, hola, galderaik daukazue, bakit, que os gusta... Ja, horren segiten nahi zarete. Pentsatzen neban galdetu bihazu estazuela por lo de los cuadros. Ah! ¿Ese cuadro? Ah! Bueno, baina, oye, hori de Fridays for Future, edo da de... Ez, baina hori da Frantziako beste talde aktivista bat, eta hien helburua da erregai fosilak zerabiltzen. Hemen Madriden inda. Ah, bai? Bai. Joder. Que ez enteratu, la verdad. Baina... A la maja desnuda, a la maja vestida, en el Museo del Prado, pegatu egin ziren, kuadroa. Ah, uste dut ikusi dola argazkiak. Bida, ni justo ikusi ditut bi ikuspuntuak, mira, ikusi dolako bideos de Antonio García Villaran, kritikatzen jende haue esaten haien kausa, Martín Elinda. Martín Elinda. Bueno, vuelta bien da. Vaya, bueno, Antonio García Villaran da, pues, sin más, youtuber artista. Eta kritikatzen zuen talde hau, ez haien ekintzagatik edo haien helburagatik baizik, eta arteari eraso egitagatik. Osea, bere ustez, beste irtenbide batzuk daudela. Helburu hori lortzeko, artea kaltetuta, osea, kaltetu barik, noski. Baina, beno, gero askotan pertsona hauek dakitela, osea, ez dutela azkenean min egiten edo, bueno, eraso egiten kuadroi, kuadroa ez dutelako ikutzen, normalean pegatzen dira markora edo alakoak, osea, gero ez diote eragin zuzenik egiten. Edo badakite kristala dagoela. Edo kristala edo kopia bat dela, askotan originalak gordeta daudelako. Gainera, grazia egiten dit, porque justo esan zian nahi horak, Madrilera noa zerbait egitera azte burua. Eta de repente, bi aktivista pegatzen direla Pradoko museoan nio. No puede ser. Baina, zu izan zinen? No, esan bera, pero... Nineuan hortik gertu, beste gauza batzuk itzen. Baina, zu gai horri buruz zer uste duzu, oza, bakit, honen helburua ez dela artea perjudikatza, baizik eta deitza, en plan, llamar la atención, más que nada. Gero, haien kausa ezagutzeko. Lehenko eman zuen irutzizak, ze gustatzen jat ezagutzea irutzizak, eta gero ja, nik pertsonalke ze pentsatzen duten. Fraiz bezala ez dugu adostu ondikan garen horren alde edo horren kontra, baina nik iritzi pertsonal bat badaukat garatuta adibidez. Orduan, nego zuek esatia pixka zeiritzen jatzuen edo? A ber, nire kasuan, ideia ona da, azkenean lortzen dute nahi dutena dela haien kausa ezagutza, baina kaltetzen dute erruduna ez den gauza bat, azken finan, justo daude pieza asko oso garrantzitsuak izan direla munduko historian zehar, eta hauek kaltetzea es que no da llamar la atención atentzioa deitzeko, pues deitu daiteke atentzioa beste modu batzuetan nire ustez. Eta gainera igual... Gauza bat,
baina kaltetuta atera da kuadroren bat horrelako zerbait, en plan, benetan kaltetuta original bat edo horrelako zerbait, edo sin más... Nik dakitela ez. Informazioa irtzen da pixka difusua, ze... Ja. Zuzarteza periodikotara eta adibidez Madriden gertau zana titular danak dira destrozan un kuadro, no seke, eta gero benetan ez da gertau. Ja, eskori nibe da ikusi dudana askotan, en plan, aktivistek esana, gu ez dugu kuadroak kaltetzen, gu badakigulako, kristalak daudela, beti pegatzen gara markora, eskuadrora, askotan jarritako kuadroak ez direla originalak gordeta daudela edo beste museo batean daudela. Hori, baina begia daki naiz eta originalez izan adibidez egin zutena Londreseko museoan, botatzea tomatea. Kristala zegoan. Bai, kristala zegoen badakit. Eta argi dago kristala zegoela, baina laia ikusten duzu hori iduele, un poquito en el fondo. Baina hori da, oza, pero hori da gertatu bar, oza, hori da bilatzen dena. Hori da bilatzen dena, da como... reakzio bat sortzen, pues, zertarako, si egiten duzu, a un cuadro de mierda ez duela inor ezagutzen, eta que ez du hori, te da igual. No, bai. A la gente se la sudaría arco cuadro basikin, fia rollo zenek ezagutzen ditu Guggenheimeko kuadro. Bai, porque es que los de Guggenheim dituenak de exposición para toda la vida dirá super itxusia, vamos. Hay que reventar más cuadros. Hay que reventar más cuadros y quemar más libros. Arta, nire ustez hori, hartaz bada apurtzen, palante todo. No, eta apurtzen bada ere. Nik esan nahi, ni ez nago... Te veo activista, Imaginatu, benetan... Martín Fichaje. Reclutar, te interesa. No, ya suficiente con egon izana, pues, cerca de horrelako ostetan, eta, bereta, no. Pero no tiene nada que ver, Ya, a ver, suposatzen dut. O sea, bueno... No, da igual. Ni por lo que he visto, porque ni batzutan, o sea, ni que se Ya, es que eso que es nekien ez da... Eta no tiene nada que ver, en plan... Ni ez nekien ez da existitzen zela Fridays for Future, la verdad. Es que rikasko, bai. Eta gero pertsona hauek egiten dituztenak pues, liadas museotan, gero kondena jasotzen dute edo... Bai, multa, no? Ni de hecho, Madriden kuadrora pegauzan neska bat nire laguna da. Ezagutu ineban pertsonen aurreko hilabetian. Eta neuan Madriden Greenpeaceko movida baten, asteburua loitzen, no seke. Atortze jau tipo bat, mugimendu, kuadroan hain da ben mugimendua deitzen da futuro vegetal. Atortze jau tipo bat eta, oie, ezagutzen dozue abokatun bat Madriden, zen lagunak atxilotu indituzte eta ez dakigu zela etara. Normalian jende hau eta adibidez Greenpeacek eta asko preparatzen zaitxu. Preparatzen zaitxu desalojo bat inbiar badozu, zela horta uzipailuekin, eramaten bat zaitxu ez esan biosun eta ze ez. Normalian badaukazu laguntza legal bat, batzutan, beste batzutan ez, abokatu bat eukizein edo ez. Eta normalian zu badakizu izango dara deixun bat, edo ja zeoze konsekuentzia legalen bat. Hauei ez dakiz egertau jakuen, isuna baldin bada normalean ordaintzen da, saiatzen da ordaintzen kolektiboki, tipo, azkenean mugimenduan erabaki bat izan maitxea orduan modun baten edo besten autogestionuan bidez ordainengo da. Eta bestela, espero da 2 urteko kartzela zigorra, oza hori izango zen idealenaz, ez baldin badaukozu antecedenteik eta 2 urteko espetxia ematen botzue, ezaguten kartzelara. Osa, geratzen jatzu espedientian tipo antecedente bezala, baina lehengoa baldin bada hor geratzen da gauzia. Orduan, baina hori ere... Eh? Que ere izatea espedientea irekita eta horrela, movida da, Gero edo zer... Osa, hori gero ikusi daiteke bilatzen bat duzu lan, edo horrelako zerbait, zein gauza... Osa, naiz eta ez joan espetxera, hor geratzen da. Bai, adibidez... Nik behintzat desobentzia zibila azten itxeko asmoa daukat, eta jarri ekibiakot ezingo naizela izan irakasle behintzat batxillerguan, adin txikikuekin. Joder. Ja, hori hobe, hori en verdad, hobe egin bar da, 18 urte izan baino lehen.
Ze orduan uste dut ezin dituz, ez dituztela... Nos mandamos en primera línea, txikise. Bai, claro. Zeri, ere, goratzen naiz, botikan nagoenan batxillergoan egin zutela. Osa, egin nahi genuen manifa bat ez daki zergatik. Ez nagoratzen zer diburu zen. Eta ez ziguten usten. Eta orduan, gugorden ikasle mugimendorekin. Eta orduan, pues beste gure ikastolako ikasle mugimenduak bai egingo zunez manifa eta horrela, etorri ziren botikara, botikara batxillergo bat. Pikete bat egiten, bueno, te comillas, pikete bat egiten, en plan, como de saiatzeko jende ateratzea eta manifara joatea eta ez joatera klasea, en plan, faltatzea así, de gratis, baina ez, bueno, esen lortu ze, bueno, en verdad es una historia gratis. Eta, pues era un... eta gertatu zena da, zan, que batek hasi zen grabatzen guztia, irakasle batek hasi zen grabatzen mutilo herri eta zen zuen. No, ezin dira grabatu. 18 urte baino gutxiago dauzkat, begira. Eta zuen denei eta zen zuen, ezin dira grabatu. Hori, borratu behar duzu, haintxe bertan edo no seke, eta joder. Zen movida bat. Ki movida. Baina, klaro, orduan, ekintza guetara joaten diren pertsonak kontziente dira. Bai. Hau duzu itxen... Gertatu daiteken. Informazioa euki gabe eta gainera itzen dira ADNV tallerak, ADNV da Acción Directa No Violenta. Badakizu zeintzuk izango dira reperkusio legalak. Eta azkenean pertsona honek sakrifikau dira nolabait abantaila bat ikusten dut talaka honetan nahi, ez? Da jendia, krisi klimatikoak oso gaizki pasatzen da bela, pertsonalki asko afektatzen dutzen gauza bat da. Orduan ikusten dau, hau dala modu bakarra edo jendean atentzioa ditzeko eta telebistaran gerteko ez, baina erabideetan titular izateko. Eta asko lortu dabe, hombre, gero sartzeza eta komentari iso denak dira, son normales, hijos de papá. Claro, baina hori. Eta bizero de hijo de papá, nire amak erdaldu dozta, tío, naiz nire aman alabia. No, sin más. Eta jendian erantzuna izan da super bortitza orokorriak. Osea, azkenean nik uste batutan astu itxek jagula bebai pertsonak diela hauek. Eta gero be azkenean da pixkat ekintza hauekin nire erakustia egoeran dikotomia, osea, dikotomia ze... Osea, zuei benetan importautzue artiak? Loak entzen dutzu pentsatzia kuadro baten? Orokorrian ez? Ez. Baina orokorrian ez? A ver, baina guri ez, pero porque... Baina, oza... Beste bati, bai, uler dezaket duen balio historikoaz edo ondare kultural bezala hartza, oza, adibidez, pues yo que sé... Ez que ez dira poster bat bezala tratatu behar, oza, tratatu behar dira beste... Cada ez dakit, adibidez, pues yo que sé, Bilbon... Ui, como que Luminens? Hau ez dakit zer den. Bilboko herriberako merkatua botatxa, pues izango litzateke movida bat, porque azkenean da Bilboko gauza esanguratsu bat, historian zehar... No sé, beti egon da hor, edo... Ez dakit, Egiptoko piramideak, adibidez, oza, niri desagertzen badira, pues nire bizitza jarrituko du berdin, vamos. Baina, supongo que kulturalki garrantzitsuak dira, sin más, gizarterako. Nire guztiz aduz nago esaten duzunakin, baina nire mana esatia dazkenean, dakogula oso harreman arrarua artiakin, zegor igual dago ekologiko, kriston ekosistema garrantzitsu pilia daukan parke bat eta proiektu baterako bota inbia da eta mundu guztiak itxen du, ui, no me interesa, ui, no sé que... Orduan da, pixkat erakusteko zela jendeak, kuadro bat apurtzen dozunean, zela sarretzen dan, dala lizit, oza, baina ez que kuadroa ez da apurtu, eta gero, benetan egoera kritikoak sortzen dienean naturarekiko edo jendeak ez da ben erantzuna baten, eta hor benetan zure osasuna jokuan dago, aberastasunak, azkenean hor boteriak... No, bai, ni horrekin guztiz bat nator, vamos. Da pixkat hori pentsarazteko bezala da, honek pentsarazi beharko leuke akzio honek, baina jendea ez da horretara gertzen, hori da... Zon nagusia. Eta gainera, batzutan komunikazio
prentza eta kazetariak saiatu dira apur bat simplifikatzen akzio hauek, osea, esatea, vale, que dira dos niños enrabietados que pintatu dute cuadro bat porque estaban enfadados. Eta berezteko mucho más trasfondo, asko zer pentsatua dagoen gauza bat da. Eta, bueno, zuk esan duzuna que acción, osea, que aktivismo egiten duzunean, pues, kontuan hartu behar duzula hori, sakrifikatu behar duzuna, ulertu behar da bebai jendea norbaitek joan, bai bat du fraidezera, oza, badauz nivelak eta nivelak. Mugimendu ekologista gertatzen da, gure artean kriston harreman onak darela, orduan nik normalean ingotena da manifestazio bat planeo fraidezekin, baina gero ni badot, Iberdrolara jun pintura botatzera edo Iberdrola kupatzera, que no digo que vaya a pasar, pero que sí. Igual beste mugimendu batekin ingot, ez? Bazkenean gapiskat sare bat bezala, eta orduan, askotan mugimendu desberdinetako jendea berdina da, tipo batzu da Extinctionen, beste batzuk Futuro Vegetal, Rebelión Científica, Fridays for Future, da jende berdina da tokiz aldatzen, mugimendu baketzu daukalako, digamos, lana itxeko edo aktivismo itxeko modu desberdin bat, batzuk dira super desobediencia civila, beste batzuk dira dana, ay, sí, vamos a dar charlas, y vamos a tirar pintura, no sé dónde. Orduan badago, badauko, zela esaten da, polifacetismori. Mira, ni galdera bat nahi dizut. Zure ustez, como galdera, Ez que hau, gero esango dut zergatia. Zure ustez, lortu daiteke zeo zer edo justo, pues, kasu honetan, pues hori, berotik efektua eren kontra egite, olakoa, violentzia erabili gabe, edo olako ekintzak egin gabe. Irautza armatu bat. Ez, nago esaten, violentzia... Bombas en petroleras. Ez, nago esaten, erabili gabe en plan pacifista. ¿Me estás diciendo que ponga bombas en Endesa? Bai. ¿Me estás incitando al ecoterrorismo? Sinceramente, ningo nuke eta arrazoirik gabe. Aiama behin... Nago esaten justo kontrakoa. Ia, zure ustez, lortu daiteken hau lortza violentzia gabe, en plan... Zuek sakrifikako zinuten pertsona bat mundua tipo... Imagino zatela ekologistak, zuek hilko zinuten... Ez dakit... Santiago Abascal... Ez que da... Un poco... A ver, es que galdera horiek dira... Baina, es que hori da mitika galdera psikologika de... Adibidez, tren baten kasuan, no mitiko dagoela tren bat... Deskarrilatzen da... bietara eta bia batean daude lau pertsona totalmente desconocido, ez dakizu pertsona txarrak izan badiren, si dira unos cielos, eta beste bian duzu zure ama. Edo, jo que sé. No. Horretan grazia da, beste aldean dago pertsona bat random ere. Baina gauza da, zu zarela aukeratuko duena pertsona bat hiltzea. Zuk hiltzen duzu pertsona hori, eta beste kasuan zuk ez duzu zer egiten, eta bakarrik ikusten duzu que las cosas siguen su curso. Orduan, zer nahiago duzu. Claro, es que galderare egiten duzu, zure ama sakrifikatuko zenuke mundua aurrera egiteko? Ez, barkatu, ez. Osa, ni nire ama gabezi naiz bizi. Pero adibidez, imaginatu, zuk edukiko zenuke, imaginatu que por alguna extraña razón, mundu guztia funtzionatzeko en plan, energia lortzeko, vale. Energia lortzeko en plan, nahi dugun energia eta hori, pues, kentzen ditu, pila problema daukala mundua. Eta, baina energia hori soilik lortu daiteke, pertsona bati, pues, oso txarto sentitzarekin en plan fizikoki, en plan, tomal. Eta daukazu, como encerrado en un sótano, como si fuese Matrix, de horrelako zerbait, en plan, egiten sufritzen muchísimo pertsona horri beste guztiak oso ondo bizitzeko. Ondo iruditzen zaizue? Esango zenukete, venga, palante. Es que... Joan una persona eta guztiak hobeto egon, ez salbatu edo horrela, sino sin más hobeto egon. Eta zuek adibidez imaginau, mundu honetan de repente energia iturri bakarra dala zuek prostituizia.
Ingo zituzten. Guapo. Baina rollo, egunean egun aldiz eta hola, tipo, mazo explotación. Claro, es Ingo que... zinuten. No. Es que... O sea, nire burua bada, jodan. Este pertsona bai prostituiko zen. Es que mira, a ver... A ver, niri... ¿serio erantzuten dugu edo ez? O sea... ¿Serio erantzuten ditazakete edo Bai, ez? serio. ¿Serio? Hombre, pues es. Ez, por el bien común no. Baina prostituit, a ver, lo elengo, eunaldiz... Ez da, esan dudan ez nuke egingo. Eunaldiz, O sea, en plan... serio. Joder, Ahora. es que, adibidez. Pentsatzen dut, beha. Zure buruaz beste egingo zenuke mundua salbatzeko. Claro. Ez. Que le joda. Igual, ez duzu zure buruaz beste itzen mundua akabau itzen eta orduan berdin hilitzen, za orduan. Claro, es que nor ziurtatu... No, baina, nor ziurtatu... Itxasontzi hau, jausten gara guztiok. Ondoen Claro, gara guztiok. es que niri ziurtatzen badidate. Nire eriotxarekin. Mundua joango dela a mejor, ez dela pobresarik egongo, ez dela no sé qué, no sé cuánto. Pues bueno, agian, a ver, joder, es que da erabakizu. Es que da erabaki da una movida potente, baina bueno, pues supongo baiet. Baina, claro, esaten badidate, nire ama hil behar dudala hori lortzeko, nire aitan, nire anaia, berdin zait, es que ez naiz kapasa nire familiako bat hiltzea. Nire esaten didate, nire eriotxarekin jaioko dela eurrengo Hitlerra, me voy ahora mismo arriba de un edificio. Es que, tío, macho. Broma. No, pero que no, es nuke egingo, ni de coña. En plan, eta begira, que de normal esango nuke. Mira, verdad, hiltzea, pues ni tan mal. Pero, o sea, bada mundo salvatxeko esango nuke, pues es. Ahora ya serio. Encuentro el bien común, Muy poco comunista por tu parte. Es que gainera ikusi dut daukazu la sudadera de los chicos del maíz. Etxoin. Puntilla. Visitan ez dut entzun grupo hori. O sea, ez da nere sudaderia. Hay por ahí con la sudadera. No he oído nunca una canción eta me niego a hacerlo. Yo me sé el desgrative con sudadera. Pibes. Razón, pibes. No, es que justo daukat sudadera berdilla, pero, por hori duela, bost urte sinuela. Komunista zimenekua. Dakizu komunista, la mala urteko komunista bat? Queda un poco de cringe y da puto asco. Bere sudaderia, la misma historia, o sea. Gertatzen dena. Tantzia ematen dut zalako, berak eukitzia, ez daunak, berak jantzia, eta me la suda. Claro, es que ya da como... Ni ya mantentzen dut, soilik, pues como gogoratzeko, no volver a ser un poco gilipollas. El recordatorio ver que hemos avanzado, ver que... Ya, claro, hori da, es que... Baina, bueno, ni nahi dut, nahiko nuke hori, es que bira, hau, zergatik nahi dizut berriro galdetu, lo de violentzia gabe ia lortu alden mundu aldatzea. Bajada bai, ez da dena goratzen norzen, baina horrelako zer bai. Orduan, o sea, bueno, supongo que violentzia armatua bidez ez, baina en plan, zuk uste duzu en plan rollo manifestazioekin edo alakorekin, lortu daitekela en plan aldaketa serio bat, benetan. A ver, dazkat, hainbat ideia, bastante bazen egitut esatea. Oinarte, osea, mugimendu ekologistan ikusten zizala pixkat, hemen behintzat, lurralde honetan, Europan eta 80. hamarkada inguruan, eta beti izan da, nahiko bai manifestazio bat, reklamatzeko gobernu ezekizte. Eta zer lortu da? Ezebez. Orduan ointxe ikusi da, zela zidian, desobedientzia zibil akzinuak mundu osoan ziak, ikusi da Artian, gero bai Holandan izan da brutala, kopera jonbiazian abioi pribauak gelditzu dituzte, 400 aktivista hor blokeatzen hegazkinak impresionante. Eta ontsa da, gixeu hitz egiten telebistan eta alako gauzen inguruan. Eta violentziana, ni ez nago bape violentziana doz, ez dut azkenean nik uste pertsona gazela eta pertsona denak pertsona bezala tratatu behar ditugula. Eta adibidez dago adibide osun bat dela sufragistena.
sufragistak egon zian urtiak eta urtiak itzen pazifistak zian, baina heldu zian puntu bateran nun ikusten zeben gauzia soia laurrera. Eta orduan hasi zian itzen desobedientzia zibila. Hau ez da komentatzen, baina berazkezen kuadro bat hartu eta historiakin destroza hauin zeben. Eta gero hauin zeben neskak eraman zituzten psikiatretara, bestearen bat kartzela zigorrak, eta gero besteak zino bat izan zen zaldi karreretan sufragista bat jarri zen erdixan, azaldixak atropella hauin zeban, eta neskea suizida hauin zen, basikamente. Eta gaur egun ikusi zela aldatu da egoera, ez? Emakume hauen sakrifizioa esker, eta honen atzetik beste hainbaten sakrifizioan esker, orduan. Nik uste, posiblia bai dala. Modu prozesua desberdina izango da, baina adibidez aldaketia gertau enbia da. Ze azkenian gare kontsumitzen infinituki planeta limitau baten. Eta adibidez dago gauza bat, kontzeptu bat asko erabiltzen dela, eta dela desaskundea. Desaskunde bat emanin behar, eta desaskundea da askunde ekonomikoan arukako jarrera. Osea, ezin dugu jarraitzu azten jarraitzen kontsumitzen. Eta Jaio Herrero dela aktivista ekofeminista oso ezagun bat esaten dago, desaskundea ez dela gure proposamen bat edo gure ideia bat. Desaskundea da datu bat. Osea, benetan etorkizun baten gertau behar da, zehose. Kontua da, hori emanin behar da, baina ze modutan nahi du gertatzia. Ez, aberatzak privilegio berenekin jarraituz eta zaurgarrixenak dian kolektiboak beti gaizki geratuz. Hortik doian ikuste doixea pixka kontua. Osea, nik uste bai dara posible, aldaketak gertauin behar dira, baina ze modutan nahi ditzu aldaketak gertatzia. Eta azkenean rekurtsoak limitauak dira, petrolean noiz behitzen amaitzen behar da. Eta, ezin dugu, ez da sostengarrixa, orduan. Nik ez du nahi violentzia. No, a ver, es que... O sea, egia da... Ez da violentzia, no está limitado, tira. No, si es que egia da... Zeo zer egin bardela laizter, porque... Esan dakoa, es que da beti klasean erakusten digutena. Bai, energia ez berriztagarria bukatuko dira, tal. Ja, es que bukatzen gero zer gertatuko da. Osea... Bai, hasi bar dira, jo que sé, infrastruktura gehiago egiten, justo, gure kasuan energia gehiago izateko. Agian, Espainia mailan, bai daudela nahiko hornituta energia berreztegarri dagokionez, Europa mailan direlako nahiko top. Ez dakit nahikoa baden Espainia, osea, Espainia osoa mantentzeko supongo ezetz, baina dituztela bastantes. Agian, gehiago beharko ditugu etorkizunari begira, hori ziur. Eta, bueno, ya lo de kontsumitza, es que nola lortu dezakezu jendea gutxiago kontsumitza? Pues adibidez, kontzientzia sortzen. Impacto ekologiko handi bat dekona gure bizitzen aragia jateren. Que ireki dezakegu el melón del veganismo, porque aiora veganoa da ere bai. A ver, gauza bat esan nahi dizuet, así como dato. Ja. Zabaldu dezakegu nahi dituzuen melon guztia, baina... Gu behintzat, gutxi barru, joan bargara, por lo menos, 15 minutu barru, como muy tarde, bukatu bar dugu zuzenekoa. Bai. Nik dezakegu orain 20 minutu edo 15 minutu herriburuz eta ja amaitzen dugu. O sea, no quiero abrir ese melón, de hecho lo voy a cerrar, nik uste askotan responsabilidadea, sostengarritasuna eta iraunkortasunan meloia pasatzen dozkue herritarrei, osea, klase ertain batez be bajukuei dalo, bai, zuek aldatu zuen bizi modua, baina guk ze aldatu behar, osea, asko dira mileuristak, ze hosti aldatu behar debe. Osea, berez aldaketa torri behar da goitik, osea, hiru pringau, hiru aberatz dare mundu osoa baino goixo kontaminatzen. Horrek, hasi behar dia murrizten ez gu. Eta nik adibidez, nik erabakiot vegana izatea, eta nik ejat inobez inposatuko ez da behartuko eren dieta aldatzera. Baina badari gauza batzuk, pues adibidez. Eragin industria intentsiboa eta baina hori bai kritikatu. No, es que... De hecho, nire familian beixak dauzka eragitarako, osea, da como... Soy la abeja negra de la familia. Eta ordanik puntu hori be ulertzen dut nola baitxez. Osea, nahiz eta antiespeziesta eta lan izan,
ez da faktiblia mundu zuei exigitzea, dieta aldatzearen, erosketa oitzurak aldatzea, osea, ez nik zu ez dut exigitu bihar ezebez individuo bezala, exigitu bihar jaten ala instituzioei eta gobernuei. Eta asko ezin dutela, zuk esan duzuna, osea, adibidez, beti klasean esan diguten edo txarletan esaten digutena bai, bertako produktuak kontsumitu kilometro zerokoak hobeto dira. Bira, jo si pudiera, osea, erosiko nuke hemen derioko tomateak, baina eske askotan ikusten duzu derioko tomateak balio dutela, jo que se, €3 kiloa, eta gero jo que se, Guatemalakoak €1 Eta naiz eta, osea, eske da sakrifizio handia jende pertsona askorentzat, osea, pertsona askok ezin dute derioko tomate erosi. Naiz eta, pues hori, ekologikoago izan tal, eske askok ezin dute. A ber, eskenean, nire ustez, eskatu alden gauza bakarra da, pues, bestei edo, como aldaketa hau honen alde gotea edo alde egitea. Eskatu aldena da ez da, como, hori, pues, jo que se, eskatu erostea gauzak eko edo ez dakiz zer. Sino, pues, hori, saiatzea, pues, egoten dinamika hauetan edo egoten en plan, hostia, pues, kontsintza hartzea de, pues, igual guk ez dugu aldatu behar, sino que ez dakit, nola saltzen diren gauzak, nola funtzionatzen duten hainbat gauz, ez dakit, ez dakit askorik eta ez dakit nola especifikatu konkretuki, baina hori, como que eskatu behar dira ez dakizi gobernoi, pero ez dakit, multinazionali guztiak, nola, oza, ez que kontsumismoa, oza, dagoen kontsumismoa da demasiado bestiala como para ezin egon barruan. En plan, lortu behar dena da, hortik ateratzea, baina nola, pues, ni puta idea, la verdad. Es que da betiko movida. Gobernu bakar bati eskatzea, porque baliteke batek hartzea medidak, pero que bueno, gotea gobernu bat con el triple de extensión, eta que contamina el triple eta sigue contaminando. Que luego erosten hecho las cosas en el sein y a tomar por culo. Adostasun bat, estatu guztien artean, edo baina kutsatzen duten artean. Baina hori ez ahi interesatzen, ez que da betiko, adibidez, ez dakit, segurazki ez dela zer lortuko, zua jora seguro gehiago dakizula orain, gutxi barru egingo den mítica reunión de todos los estados de... Ja da, azte honetan hasi da. Ba, uste dut ez dela China, India eta estatu bateak aurkeztu, ezta? Eta just... hori ez dakit, naiz entera, ez dakit azkenean aurkeztu diren, baina behintzat duela aste bat edo bi atera zen telebistan, oraindik ez zutela haien presentzia konfirmatu. Eta kasualmente China, India, estatu batuak gehien kontsumitzen duten estatuak dira. Ez que ez ahi interesatzen. Pues claramente... Baina, hori ez da superrelatibo, begiratzen dian bizinuak absolutuak, baina dibez Txina eta Indian dia asko, orduan, itzen bozu zatiketa eta kalkulau per capita, hau da, pertsona bakoitzak, kontaminatzen da bena, da oso bajua. Osea, los más cabrones dia estatu batuak, que son unos imbéciles. Horrek kontaminatzen debe, baina una barbaridad, per capitako numeroi dia. Eta ez da SB lortzen, COP da Conference of Parties, eta parties da, digamos, estatu bakoitza bezala. Dia lurralde asko eta hartzen dian erabakiak dira konsenso bidez. Osea, konsensua da danak egon behar diela ados. Luan segertatzen da igual erabakitzen da, venga, karbono emisioak murriztu. Baina India da superkarbono dependiente. Eta handikan da garapen bidean dagoen lurralde bat, orduan normalian garapen bidean dagoen lurraldeak exigitzen dute garatutako lurraldeei ere ikasteko murrizketekin, baina honek ez den nahi hastia, bestiak ez dielako hasi, no sé qué. Ya. Osea, da, Coca-Cola dago patrocinaten Copa, eta da la empresa que más plásticos produce, osea, da, eta Iberdrola patrocinatzen eren betoka mogollon los cojones. Ya, hori be, askotan, beti... Greenwashing, osea... Beti en plan, somos muy verdes, beti... Pujamos la energía renovable, tal, baina gero, argindarri gotzen da, eta ez dute zer egiten. Edo... que apropos, que amatatzen dituzte héliceak para que no se haga tanta energía y se pueda subir los precios, izte dituzte la presa, vacían las presas... Claro, es que hori da gero esan dakoa, es que naiz eta gu kontzientziatu, naiz eta herrizea
aquí presentes. Egin, ekintzak egin honen aurka egiteko, jo que se lo mitiko de birziklatu tal, bueno, alakoak. Naiz eta hori egin, eske da bai, el granito de arena, baina eske ez dugu ezer lortuko, behar duguna da goikoek aldaketa egitea, eta goikoak aldaketa egiteko nola hartzen duzu hori, eske hori da la movida. Bueno, igual ya utzi barko genuke, ez? Joder, bai, eske gainera gaia zen superinteresgarria. Bai, espero sinuten de esta entrevista. Algo super serio. Nik espero nuena zen mitiko mitin de etortzen direla klasera etorri gure manifestaziora bederatzietan Morasa Plaza. Ahora que me lo recuerdas, bihar konzentrazioa bat dauko, así bueno, que... Egin, nahi badezu publizitatea, egin. A ver... Vale, pargatu que estaba con otra cosa. Bihar dago konzentrazio bat, koparen kontra, egiten ari den koparen kontra, Arriagan, Amabietan, horregungo gara. Goizeko Amabietan, koparen kontra. Ole! Gabeko Amabietan ez. Cojo vuelo pa Bilbo, orain, venga. Zareba. Sevilla, ¿Sí? no? Sevilla. Guai. Zer uste duz adibidez, que autobuses joatea edo ez dakit zer beste forma baten joatea Sevillatik Bilbo kostatzen zait a lo mejor o 80 euro edo gehiago eta avioiez joatea kostatzen zait 20 euro ida eta vuelta. Ja, azkenian hori da... Es que pega muy duro, Hori da azkenian garraio publikoa ez dalako kalitatezkoa. Osea, hori be azkenian dan oso privatizauta dago garraio bideak, gutxi batzuk lukrabitzen dira, eta nire horrek be kriston rabixia ematen, no? Eta zen nik ja autobus, oza, abioirik ez ditut hartzen, baina, emaz, personala da. Eta askotan, nijumean itzan Galiziara udan, eta izan zian 14 ordu Galiziara Bigora, berez, dago hain urrun, eta 75 pavo jutia, osea... Ja, es no, que... Hori da kriminala. Es que nibe abenduan Madrilera joan nahi dut, eta nire intentzioa zen busez joatea. Más que nada, uste nuelako autobuses merkago zela. En plan, pues claramente, te comes más horas, borduan ordu gehiago. Pero el puto ave da super mega garestia, tío. Tanto de abiadura handiko trena, tal, abiadura, o sea, tardatzen duzu gehiago, eta gainera garestiago. Es que... Eta, claro, ni behintzat gaztea izan da, ez ditut diru sarrerak. Eta duela gutxi atera dut el carnet de conducir, estoy sin blanca. Orduan, orain, asko sobeto ateratzen zait joatea gazkinez, eta aurrezten ditut ia 50 euro, eske da pasta bat, da pillo bat. Baina, hori azkenean da, sistemak berak nola baitz zailtasuna jartzen dutulako danian. Osea, garraio bidonek segaitzik izan, eta gainera jutez autobus batzutan, eta oso kalitate txarrezkoak ez dauko zuixa ventilazioen, leku txikiak, tal... fatal, inkomodo, eta dago adin bateko jendiak ja ezin dabela hartu. Ez que ezin zalako jon Sevillatik Bilbora autobus baten espatxurrauta eta kriston berua eta gozia eta garrisa pasatzen. Gainera, bajatzen zula maskarilla eta, higa maskarilla bat, tío. Tío, nedo, que me voy a morir deshidratada. Ja. Kaisar Kakuso... Justo amaituko genuen. Ja, justo... Bueno, es que, no sé. Orduan bai, egongo gineateke gehiago aiora, baina askerosi ditugu zinerako sarrerak, eta dugu... Ez ikusi duzue? Haren jango zarete ikustera... Wakanda. Que guai. Wakanda Forever, gaur justo estrenatzen dela, eta daukagu beratzak laurden gutxietan saioa, edo azten da pelikula orduan irten gara. Ja, igual jo... Shakiraren pelikula, como que Shakira? Claro, Wakanda. Wakanda. Waka. Esango nuen que va, ciudad de Rihanna, que Shakira. Ayora, etorri nire beste egun batean. Ja, en plan... No, hori bai, osea, agian urrengo astean ezin duzu edo, baina... Planeatu behar dugu egun bat, edukitzeko saio oso bat. Gaur justo heldu zarela, bueno, heldu landeren erroa. Ja, cuando no haya nadie, beste egun baten ez daukazuela ezer, eta edukitza, bai, saio intensibo, eta saiatuko gera, izatea pizkat bat,
menos censurable. Más que nada, gero niri lan gehiago No. jartzeko. No, menos Intentará, censurable. baina no prometo nada. No, a ver, dau, barregar... Claro, ez hau lagunen artean, hau Ni gero, izango naiz zensurable. geratu bargara presentxarki, be? Ahí ya, Hombre, ni yo ikusi zaitu, te conocido. ya. Baina bai, oza, gero gauan egon barko naiz editatzen eta... Ay, ama, etorri nire etxera a comer guacamole. Y así... De una! Bai! Yo digo sí al guacamole. Etorri zenen Lasto Chapel, negun beretzean jatun guacamole. Vale, plan hori... Horregaitzik. Plan hori gorde, benetan, plan hori... Oza, me autoinvito. Guacamole vegano. Os pongo guacamole no vegano, sería gracioso, Berdin za, yo me apaño. Puede ser no vegano el guacamole. Bai. Es Ya, algo no que es gasta vegano. ya desmea. Bueno. Ya como la ¿Qué me mostaza. pasa? Apañatzen a lo que sea. Lander, yo enjartzen a bestia, que hay que finiquitar. Ah, Vale, pues hori. Uy. Me cachis. Itxoin, arazo teknikoak, barkatu. o sea, Barkatu, jauzi zei Discord. Ya está. Vale. Ba hori, bukatzeko, hasi da maiera rapidita. Pues eskerrik asko nik eta behin Marietari, etortzagatik bere esperientzia kontatzera eta zuri beha jora. Placer bat izan da. ez doa bota, si jarriko mobi. Berdin. Placer bat izan da. Eta hori, pendiente dugu berriz ere bueltatzea, itxeitera, guacamole jatea. Eta hurbildu mikrora gehiago. Gehiago. Ez da entzuten. Igo volumena. Igo. Igo, gehiago, a tope. Que zinda gehiago. Po. Baina... Zerritu no daukan Guacamole nahi dut. Baina guar sekakota, zer da hau? Como que zer da hau? Es que bota ez dabil. Arkakuso. Barkatu. Ba hori, eskerrik asko betxatekoei, egon zaretenei, eta arkakusori bazkenengo momentu honetan botatik. Bota dugu, bota ez dabil. Arkakuso, aste hartan elkar ikusiko gara. Ya veremos. Ole. Ia nola doan hori dena. Eta urrengo maketirratia, urrengo ostiralean, intxirientxarik edo aldaketarik ez badau. Así que... Beste gombidatu bat ekartzen duzu. Ingo diot, Beste gombidaturen bat ekartzen saiatuko gara. Itxen. Ate, bilau 0 iru, ingo diot raiz ateri. Vale. Ze ari kendu duzu abeste, oraindik ez dugu bukatu zenoko, Es que no te demora guztia. Iru, bi, bat, Bi. agur.